Zein da zuri izena? Nire izena da Udai. Ongi etorri, ezeri mesedez. Fotokopia batzuk hartzera joango naiz, bale? Ikasleok, patioko ordua da. Jolastera joan. Kaixo lagunak, jolastuan dut. Ez. Txarra zara jolasten futbolan. Bai. Jan, ez. Kaixo, zer gertatu zaizu? Ez dute nirekin jolastu nahi. Nik lagunduko zaitu. Iraia, Matias, zutonto lapikoa da zeren eta joan da Udairekin hitz egitera. Bai, ezkizun tontoa. Merkerekin jolastu nahi du. Proposatuko diogu partido bat eta haietaz barre egiteko. Bai, ideia ona. Bai. Mutila. Partido bat egingo dugu, irabaziko dugu. Galduko duzu. Gol bat sartze duenea irabaziko du. Vale. Zure errua izan da. Ez, zure errua izan da. Zure errua. Ez borrokatu. Lagunak izan behar gara eta errespetatu. Oso txartu portatu gara Udairekin, arrazoia dauka. Bai, bolina txarto dago. Errespetatu behar gara guztiok. Udai, gauza bat esan behar dizugu. Udai, oso txarto portatu gara zurekin. Lagunak izan behar gara, mesedez. Bai, udan mesedez parkatu. Ez da ezer gertatzen lagunak.